Jaun Andreok, lagunok, aurre eta gazte, senar eta emazte. Azkenean, gaur ere iritsi da altzaporru. Euskal Herriko neska eta mutiko guztien lagunik onena. Gure gaurko abentura magikoa hastear dago. Beraz, zarbedi, gure Ixiar Oreja andereño paregabea. Lorategiko krabelinik ederrena. Arratsaldean Lurrupin, kaixo adiskideok, egia da dena prest da gaurko istorio zoragarria martxan jartzeko. Altzaporruko lagun guztiak listo daude zuekin gure mundu magikoa konpartitzeko. Gure gaurko abentura bidaia xelebrea martxan da. Beraz datozela txirri-mirri eta txiribiton pinpili pausa koloretsuak. Kaixo, agur terdi Iruñea! Kaixo, karapaixo! Aski duk, txiribiton, jo, beraz, hau duk salaparta. San Ferminak ez dituk oraindik iritsi. Aizu, Ixiar, bidaiak aipatu dituzu ez da? Bai, orentxaren itzen adiskidei esaten bidaia xelebre hau hastear dagoela. Eta oso aurkezpen polita egin duzu gainera, Ixiar. Ahots estiaz, tonu egokiaz, eta hitz guztiak ondo ahoskatuta. Baina bidaiera asko daude, mota asko daude. Adibidez, hegazkinean joan gaitezke. Hegazkina, tortolika! Askotan salto ez dago rika, tortolika. Mantxo ibiltzen ere badaki, tortolika eta txikosoki. Badago, bideiak egiteko beste era bat ere, oso ederki bili gaitezke, asto gainean. Astoaren abia da, arre asto. Astoaren abia da, arre asto. Mito! Zabar! Eta gu sarri bili izan gara, oso ederki gainera, bidei batzuk egin izan ditugu, txirrista txingo gainean. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txungo. Beno, barkatu mutilak, baina egia esan nahi hegazkinek beldurra ematen didate. Hori gutxi balitz, astoei alergia diet. Eta txirrista txangoan asko jota etxeko pasilloan ibiltzen naiz. Orainera arrazoi duzu, printzesa. Mundu guztiak daki bidaia honenak autobusean egiten direla. Bai, autobusean. Mundu guztiak daki. Hori trompeta jolea ez, Hori asenarioa galanta duke, Kokoloa nor da kokoloa? Ni kokoloa naizela? Kontuz esaten doan, txiribiton, Ojo, neurtu ondo itzak, bai? Tira, mirri eta txiribiton. Badakigu batzutan gure Lurrupin apur bat moxoloa dela. Baina gaur arrazoi pixka bat ere izan du. Gu sarri ibili izan gara autobusean handikona emendikara eta gusto asko gainera. Bestela, ez altzarete oroitzen gure barrebusaz, mirri eta txiribiton? Barrebusa, gure barrebusa. Bizkaira etorri gara, barrebusean, txelan dagoz bizkaitarrak, ederto gagoz. Arabara heldu gara, barrebusean, txelan tirara batarrak, gustura gaude. Babarrebusean, babarrebusean, batetik bestera, Euskal
Euskal Herrian. Gipuzkoara jatu gera, Barre busean, txermodoz gipuzkoarrak, osondo gaude, Lapurdirat heldu gare, barre busean, nola dira Lapurtarrak, arruntongi gare. Babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Nafarroara joan gara, barre busean, nola dauden Nafar lagunak, agitzongi gara, Siberurat jinkia, barre busean, nola dira Siberutarrak, izigarri untza. babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, babarre, babarre, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian. Etxeberria! Lilibet Mendizabal Etxeberria! Lilibet? Barkatu, guk Lilibet ezagutzen dugu, baina Lilibet Mendizabal Etxeberria, ez? Berdin da. Baina hemen ez du ez Mendizabal eta ez Etxeberria jartzen, hemen Lilibet bakarrik jartzen du. Hemen, dena, Mendizabal edo Etxeberria izaten direnez. Oso gaizki, Lilibet da, Lilibet. Eta ni, mirri. Ba ni, Juan Martin Martiorena. Aio. Txiribiton, hori oso gaizki dago, ator. Hemen Lilibet jartzen du, ez da guretzako eta guk, gureak ez diren kartazalak ez dira ezertarako zabaldu behar, ulertzen? Kira. Egia da, Hiri esekin porta esertarako, hor barruan zei hartzen duen. Belas. Baina niri bai. Begira, mirte Txibiton, badakiz ere egingo dudan, begira. Gaur Lilibet ona etortzekoa denez, bere bilanoa ikustera bere gelara iritsi den. Eta honela, eman egingo dioz ezakitxo, Zer? Txiribitonek arrazu xaukak, Zer? Bai, Lilibet handik etorriko duk. Handik? Honena, bai, oa bila eta huk emango zua okarta. Segi bila. Sí. Fly. Txiribiton, guk eiztiagu hemen barruan sei hartzen duen xertan jakin behar. Ulertzen? Esaigu importa? Baina nahi gabe konturatu gabe deskuidoan, eskuititza, erori egin zaigu lurrea, eta, ahi ba. Zabaldo egin duk, ireti egin duk. Hori da txiripa, Ja, karrik. Lilibet maitea, Andaluziako festak direnez, gurekin egun hauek pasatzea, gonbidatu nahi zaitugu, Txiribiton Andaluziara jopelas. Noski, bamoio, egun hauetan Andaluziako festak izaten baitira, apirilean, oize, Eso, kontu. Ezin diagu, Lilibet bakarrik Andaluziaraino joaten utzi. Oso urruti baitago, ez da nola jango da. Neskagagoa bakarrik, ez. Gu jango gaituk. Eta izango gaitu Lilibeten zaintzailea. Erdi baiako diago. Txibiton, prestalago Andaluziara joateko? Bai?
Txirriri, esuagu, eser, esan, go. Beste da plastada ikaragarria emango ziu. Konforme? Gora Andalusia! A ver, ¿qué pasa, bardeo? Txistak. Honek ere ez daki. Gutuna xal bat ez daki izten. Ja, kolarik xal daukak ba. Kolarik ez daukak. Eta mukirik. Jarri etxaiok muki bat eta bere ala itxatziko zen. Ja. Hau da burua mirrik duena. Beti pentsatzen, asmatzen. Ja. Ez da izten? Baina, txibiton, garbixeok ire mukik ez dutela balio. Txistu gurekin nengo jau. Ea. Listo. Xer. Eskutitza hemen nola? Ez da posible. Eskutitza. Baina. Nork sartu du hemen? Hau, seguru. Kakusainen gaztakeria badela, Hemen sartu didala eskutitza, seguru. Ne honek sartu dole hemen? Eskutitza? Eixoe, nik hemen sartu badut, zerbaiten gatik izango zen, Hori, seguru. Baina orain nahi zakordatzen zergatik. Berdin da. Txibiton, guk gutuna xala urutziko diagu, horra batean. Eta prestatuko gaitok, Andaluzi galdera joaten. Gora Liribet eta gora Andalusia, Lurrupen ikusi aldituzu Mirrita Txiribiton. Ambulantzia ziruditen hori da hori harineketa. Bai. Apain nuen hilea mugitu didate bi purterre horiek. Bueno, eta ze asmo ote dute? Entzun diet, Elbi, rulota, bidaia egiteko asmoa, zer ote dute oraingoan? Ez dakit, Pamposa, baina ziur Elbiren rulota hankaz gora utziko dutela. Beno, hori orain ikusiko dugu, eta ia beste zerbait jakiteko aukerarik badugun. Elbi, presaka gabiltza eta xure laguntza behar dugu. Ara, mesedetxo bat eskatu nahi genizure. Mira, mesedetxo bat ez, mesede handi xamarrara. Legia, bidaitxo bat egin behar dugu, Lotan dagoela? Lotan? Baina esalduk ikusten besoak nolari demoitzen. Amitzetan? Kopela orduan, siur, amesten ari duk, espataria dela edorrelako zerbait. Barkatu, baina musika entzuten ari nintzen eta ez dizuet entzun. Aizue, badakizue nor ikusi dudan gaur? Lilibet. Bai, aspaldi ez nuela bere berririk. Zertara etorriko ote zen altzaporrura? Balikian, bidaiaren kontonek buruko min garanta emango zigula, Bidaia? Baina nora zoazte, Andaluziara, motel? Andaluziara? Zuek? Ezin algara Andaluziara joan. Bai, baina zuek ezagututa azenolako trizkantza. Gu etxetik kanpo beti txintxu ibiltzen gara, Bai, Andaluzia. Ze leku ederra. Andaluzia. Kasualitatez, flamenko disko bat entzuten ari nintzen. Zer? Flamenkoek diskorik grabatzen aldute, ba? Flamenko ez, flamenkoa. Nola esan, musika eta dantza estilo bada. Flamenkoa, Eta gazti arroxa horien antzera, hanka bakar baten gainean egiten da, hola? Hau da, marka. Pelaz, militan zaila duke, hanka bakar baten gainean aritzea kantuan eta dantzan. Aizuet, gauzatxo bat, zuek ona etorri zaete zerbait eskatzea, ez da?
Ixo. Egia esan da, begira, guk alegia bidai bat egin behar dugu eta motorrek ez daukagu, autorik ere ez, gure tortolika xarra egazkina garajean daukagu, ez da? Eta orduan, trigibetere gurekin etortzekoa denez, pentsatu dut, tira, honek pentsatu du. Pentsatu dugu, agian zuk, ulertzen zu? Agian nik zer? Raioa, zure ruta utzi behar diguzula. Honek zer esan nahi du, baietz? Ez da pentsatu ere ez. Ruelak baina orduan nola joango baituk Andaluziana? Funikularren joango baituk? Gure triziklo superko zenikoetan. Mira, asto gainean joango baituk. Baina zuek eroteo egina zarete ala. Elbi, mesedez, zure roluta ondo zainduko dugu benetan. Zaindu zuek ez eta ez. Ez, eta orain asola ez batzaitzue, nire diskoa murgildu beharret. Txiribiton, guaxen hemendik, zer eginik etzagok eta beste non baiten bilatuko diago. Aur, eta Andaluziatik ez dizuegu oparirik ekarriko, ala! Ai, haze parea, karakola eta barea. Haze saltzeroak Mirri eta Txiribiton. Sevillara doaz, apirileko feriara. Hei! Orain ulertzen dut festa egitera joan nahi dutela eta zer okurrituko eta Elbiri rulota eskatzea. Bai, baina badirudi Elbik ez diela rulota utziko. Bai, eta txirri enteratzen danean... Txirri ezin da enteratu, Txirri ezin da enteratu, sagian ez dute gonbidatuko. Dena den, bi hauek ederki asko moldatuko dira. Eta badakizu zer? Zer, pospolina? Ni ere oso gustora joango nintzatekela apirileko ferira, hain da festa koloretxo eta alaia? Ez nuen zugandi gutxiago espero. Deno dakigu zure zaletasuna, Sevillanak dantzatzeko. Nik ere gustura dantzatuko nuke zurekin Sevillan bertan. Bai, egia esan gustora dantzatuko genuke, baina behin ara joan ezkero ongi atonduta joan beharko dugu behar den bezalako jantziak, jantzita. Ara, txan hemen inguruan da. Ederki, Iruña txanen magiaz estaltzen den bitartean, guk prestaketak egingo ditugu, Trompa pompa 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 poro. Trompa pompa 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 pom. ¡Bien! Iruña, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon Nafarroa. Radio. Bueno. Magia ikusteko gogua? Sumatzen dun gauzatxo bat hasi aurretik, barkatu zeure izena? Orreaga. Lagunduko aldia zu maitia. Bai, beitu, bakari txorak erioten bardi Orreaga. Zutik eta hemen jarriko zara, hemen iskin horretan, bai? Txalo, goxo bat emango dio, oida Orreaga, oida, oso ondo, bertan jarri. Oida, Aurra bira, area bira. Deno prest, Orreaga prest, txan prest, zue prest. Aide! Hei! Deno! Kuma!
asko. Eskerrik asko. Tori. Bueno, ze gustoa? Magia politxa? Txo, ze? Berriro? Txo. Jokoa berriro itia? Bueno, barkatu baina noin magian ez oizkoa da, Ez da iten magia berriro. Baina. Bueno, egia esan oso ondo portauzatela, Beretan jende jatorra zaretela. Eta horregatikan, berriro ingo dugu. Ados? Bueno, itxo, zer? Mantxuago? Itxo. Berriro egiteaz gain, mantxuago? Mantxuago? Ai ama. Tramankula prest? Bai? Favorez, berriro lagunduko diazu pitxin bat. Eskerrik asko, txalo goxo bat. Hoi da, eskerrik asko, maiake bai. Oso ondo. Adi, lehen bezala, mantxo. Adi, itxi, guain bai. Mesedez, hartu horrela, esku bat gainean, besti azpian. Bueno, Horreaga prest, txan prest, zue prest. Adi, guain eskatuko nuke argia geistia pitxin bat, eta berriro egingo dugu mantxo. Naiko ondo dantzatzen duzu, Lurrupin? Zuk inspiratzen nauzu, Markesa. Ez da inbesteak izango. Zu nire bikotea izan da, txundituta utziko ditugu andaluziarrak. Baina espero dut lehen joango garela ze izaneni zai egoteatzei bat ere gustatzen. Guztiz aspertzen naiz. Lasai, polita. Bakizu zer egiten duten Sevillan aspertuta daudenean? Ez?
pote jaurtiketa mundial antolatzen dute. Izugarri gustatzen zaie, jolastuko dugu gara gu ere? Bai, hoxe, nahi ikiragarri gustatzen zait jolastea, berez datozela gaurko jolaskideak. Hemen dira! Kaixo kuadrilla, ongi etorri, zer moduz? Ongi, Beno, ez baina lehen aurkezpen lanak, zuen izenak. Aitor eta Maria, Aitor eta Maria nondik etorri dira? Iruñetik. Iruñeko bertako ezeate orduan, ezta? Oso ongi. Aizu ezuek pote jaurtiketan inoiz jardun altzarete. Ez, Ez, gaur estreineko aldia. Bueno, ia sorte hona duzen. Eta beste gauza bat, zuek flamenkoa dantzatzen baldakizue. ez, Bueno, egia esanik ez dakit oso ondo dantzatzeten, baina saiatzega eta ia zuek saiatzen zareten pote jaurtiketa egiten, eta nahi dut hauentzako txalo izugarri bat. Oso ondo, eta ia nortzuk diren, nire ondoan ditudan beste bi lehiakide hauek. Ia, zuen izenak? Irene eta Mikel. Nondik zatozte? Iruñetik. Eta zuk, Irene, eingo aldiguzu hemen erakustalditxo bat, Andaluziar dantza batena edo? Ez, Ez, orduan zu potea jaurtitzeko ondo prestatuta etorri zara? Potea jaurtitzeko jolasteko ondo prestatuta? bai, Venga, ia Sevillanak baino hobeto botatzen dituzuen hemengo boloak, bai? bai. Beraz? Denak pres bagaude, goazen jolastera! Abikote hasiko zaigu jokoan, Aitor eta Maria pres bazaudete, Aitor hasiko zaigu, eta nahi duzuenean zuek animatu eta kontatu botatzen dituzten pilotatxua gurekin. Ia, tira, oso ondo! Eta hori den jaurtikitza, Aitor! Oso ondo! Oso hori! Ia, gogor, Maria, gogor! Oso ondo, bai! Suabe, baino botatu egitu berea. Oso ondo! Tira, bilau, sei gelditzen dira. Laugarren pilotatxoakin. Sei gelditzen dira. Bosgarrena. Oso ondo! Seigarren pilotatxoa. Oso ongi, Aitor. Oso ongi, lau gelditzen zaizkizue. Hiru. Zortzigarren pilota, orain bederatzigarrena. Aupa! Oso ongi. Bi gelditzen dira bakarrik. Oso ondo! Aupa, Aitor. Bikaina biztara. Oso ongi, Maria. Beno, eta pilota soberan. Pilota bat sobratu zaie. Bikain lagunak. Oso ongi. Beno, abikoteak egin du bere lana, orain bebikotearen txanda da nahi duzuenean, ekin lanari. Irene eta Mikel, prest, nahi duzunean. Ongi! Oso ondo! Lehenengo pilotakin hiru. Ongi! Beste hiru. Ja, Irene! Oso ongi! Uepa! Laugarren pilota! Oso ongi, Mikel! Ongi ari zarete! Animatu! Seigarren apa! pilota! Hau zazpigarrena dugu! Mikel! Oso ondo, hiru gelditzen zaizkizue. Bai, eta pilotak oraindik soberan. Pilotak soberan. Ui! Opa! Mikel! Oso ondo! Zatozte nirekin, zatozte! Berehala nator. Zatozte! Irene, aitak trampa indizu. Azkenekoa zuk bota behartzen nuen, baina emozionatu zaigu Mikel, eta aurre hartu dio alabari eta bera pilota tiratzen. Ikusi duzu, abusoia da pixuate, Bueno, batxala handi bat nahi dut laukote honetzako bikain jardun direlako. Eta ona hemen lurrupina dakartzan oroigarriak, diplomatxua, eta oroigarria, Aitor. Guregan, pixkat oroitu zaitezten noizbenka, hola, telebistatik aparte etxian dituzuenian. Eta horixe, txalo bero, beraiantzako. Guazen lagunak, gero arte! Txiribiton, izugarria esango duk, Sevillako kaletan ibiltzea! Horrek ibiliko gaituke, eguzkia, balkoietan lore usaintzuak, lurringo soa, Trianako auzoko kaletan barrena, Lilibetekin pasian, Markes batzuen antzera, jovenas.
saldiak urditatik tirakak, txoko, trostan, potro, Zer? Zer? Egia, izue? Konturatzen atxarete txibitonek zer dioen. Noski, saldia baldin badaude, seguru, eta eguzkia gainera, beroa, euli mordoa esango da, Han ibiltzen dira eulia bai, Aizue, zer entzun dut nik, euliak aipatu dituzue, nik ezagutzen dut euliak izeneko kantu bat. Zuek ezagutzen alduzue? Batzuk bai besteak ez. Aizue, nahi alduzue oraintxe hemen bertan kantatzea. Bai! Tira ba! Hori eginda dago, Txibiton Erne, musika! Abaraska batean zegoen eztiak, bere gana zituen milaka euliak. Jan baino jan nahiago, nabarmenkerian, zebiltzan triparaino, sarturik eztian. Azkenean guztiak, oinak itxatxirik, bertan gelditu ziren, ase eta hilik. Ez dut ulertzen zegertatzen den. Txirrimirrik eta txiribitonek bazaketen ni ona etortzekoan nintzela. 11 aldiz esan didate ni ikusteko gogo handia zutela. Niri itxi naiz eta inorrez. Ixiarrek esan dit antzokian izan direla, bai? Da non ibilikote dira, ba? Baina pixka bat itxaronko dute, eta etortzen ez badira, ni banoa. Ara! Gutun bot! Nire izenean! Utxik dago! Ez dago ezer? Norenak dire Lilibet besarkatzeko desiratzen dauden esku hauek? Txirri! Lilibet! Kaixo, Lilibet! Ez aidazu, zen nolako berriak zetozen gutun horretan? Onak edo txarrak? Ez onak eta ez txarrak, ez zegoen ezerrek. Baina ez aldizuten Mirri eta Txiribitonek ekarri beraiek hartu dute zuri emateko? Hortxe zegoen, hortxe baina utxik. Utxik? Bai. Postari batek ekarri du lehen zuretzako? Ai. Ez ote da Mirri eta Txiribitonen gaiztakeri bat izango? Tira. Hori geroxeago argituko dugu. Baina, Lilibet, ez aidazu,
aspaldi honetan non ibilizera, ziur nago gauza polit, leku pilo polit bat ezagutu dituzula, ez aldala? Leku pila bat eta urrutikoa. Ba, Australian, Afrikaldean, Poloan. Toki pila batean. Badakizu, beste egun batean, hoietako bidei batean zurekin joatea gustatuko litzaidake. Zuri zer irudituko litzaizuke, biok bakarrik? Pentsatuko dut, Txirri. Pentsatu ezazu, bai. Eskerrik asko, Txiribiton. Baina ez dakit ondo geratuko zaidan ze. Bueno, nik ez dut inoiz Andaluziara arroparik jantzi. Ziur nago ondo geldituko zaizula, Lilibet. Egintzazu aproba, egintzazu. Mila esker, Txiribiton. Aizue, Mirri eta Txiribiton, oraindik ez didazu esan, zer dala eta etorri zareten honela jantziak, eta Lilibeten soinekoa, eta zer izareten festaren bat prestatzen, ala? Txiribiton eta biok, Lilibetekin batera Andaluziara joango gaitu! Eta nondik atera duzuen ni Andaluziara joango naizela, Zu Andaluziara joango zara, gonbidatu egin zaituztelako, eta gu badakigu gonbidatu zaituztela, bidali zuten eskutitzen jartzen duelako. Mirri eta Txiribiton, esaldizuen nik esan guretzat ez diren gutunak ez direla zabaldu behar? Lilibet, ez zaitez haiekin joan, Guk ez dugu ireki, Lurrupin izan da. Lurrupinek idikidu, ez da? Bai, nahaztu egin da, nahi gabe, nahaztu egin da, hain dira, izen, berentza esela uste zuen, Lurrupin, Lilibet, Lurrupin, antzeko izenak. Mirri eta Txiribiton, nondik atera duzu ezuek Lilibet eta Lurrupin izen berdina direnik, Berdin dio, Txirri, berdin dio. Beno, ni Andaluziara joateko gogo handia nuen, eta, beno, gonbidapena aprobetxatuz, eta jantzi honekin primeran egongo naiz, ezta? Ba, ez dakiz esan. Aizu eta niretzako ez duzu ezer ekarri? Txapel asko zera hobeto geratzen zaizu, Txurri. Txiri, sentitzen diat, burua hundiegia dauka. Ezin duka Andaluziara joan, ez nizok ide bururaren tamainorako kapelari. Orduan, bakarrik utzi behar nauzu hemen? Ez, Txirri, ara, hemen lagun pila duzu, zurekin geldituko dira denak, ezta? Bai? Eta gainera berala itzuliko gara. Eta baita ere daude Isi, eta Lurrupin, eta Elbi, eta... jende pila bat. Opari. Zertarako ematen dira zuek ketchup potoan iri? Opari babolio, hemen geratuko aiz, Lilibet, Txiribiton eta Irurok Andaluziara joan garela. Ik telebista piztuko duk eta antxe ikusiko gaituk Irurok Andaluzian saltzitzak jan eta jan. Orduan, inbidia izango duk, ik ere saltzitza jana izango duk. Ik saltzitza erosi, eta guk, ketxupa opari.
Mirrita txibiton, nondik atera duzu ezuek saltxitxak Andaluziako janaria direnik? Bela, hori mundu guztia basaki, bolio, timologia, liburu guztietan sartzen dik, liburu esaldegia, Zer da, Andaluzia, janari luzea, zein da janari luzea, saltxitxa, hoxe. Baina, Mirri, hori zuk asmatu duzu. Saltxitxa ez da Andaluziako janaria, Jakina. Andaluziako janaria izatekotan da, arrai frigitua, pescaito frito, haiek esaten dutena. Pekakito pito? Hori txinera duk, txinera. Hori ez da txinera. Eta baita ere txibiak. Txibiak? Ai, eta kroketak! Eta zeitunak! Ai, orantxe, hasi nahi zulertzen, zertak ibiltzen dituzten makiltxo hauek noski, kroketak eta zeitunak harrapatzeko! Kroketa! Zeitunak! Ez jakinak zarete, kontxo, ez. Oiek banderilak dira, oiek toreroek zezenai bizkarrean sartzen dizkieten makilak dira. Oiek ez dira ez kroketak eta ez onelakoak ziztatzeko. Kontxo. Maizu txirri, hori danataketa gore basakiuk, Baina, banderila hauek beste zerbaiterako ere erabiltzen dituk, Ibesalako kanpola rosei, ipurrian xista egiteko. Mirri, txirri! Iritsiko alnaiz ni bi hauekin Andaluziraino. Hei, arratsaldeon! Txistegat! Ei, barkatu, Ritxi. Gaur, txisterik ez. Aizu, adakizu nola deitzen dieten Txinan korrikalari azkarri? Txinan korrikalari azkarri ea nola deitzen dieten? Aha! Ba, esan bota, nola deitzen diete? Txiun! Osona, Baitzai bat ere gustatu. Orduan gaztegat. Beste bat ez. Aizue! Kontxo. Adakizuen nola deitzen dieten Txinan korrikalari oso azkarri? Oso azkarri? Aha. Txinan? Ea esan, nola deitzen dieten? Txiun! Osona, Ba oso txarra izan da. Artista hona naizen ni. Ez mesez, ba, utzi pakean. Isildu ere geratu zaitezke. Nora? Isiltzeko. Ixo. Nora? Ixo. Isiltasuna nahi duzu ez da? Bai. Nora? Bai. Zer? Mesedez, ixo, demontre. Aha! Eta isiltasuna nahi gaduzu zergatik itzegin duzu oiuka, Nik ez dut oiuka itzegin. Nora? Nik ez dudala oiuka itzegin. Nora? Nik ez... Aha! Orain garrazik ari zaizinen, Barritxi, mesez, utzi pakean. Elgi! Lasai! Ni oso lasai nago. Ungoria akabatu. Benetan? Benetan. Bai? Ba, begira, zer daukadan hemen begirau. Ha! Elgi! Zeite duzu plateronek inguraren gainera, Parkatu, Ritxi, hau ez da plater bat. Nora? Hau da kapela bat, txapela bat. Nora? Begira. Gaur, Mirri eta Txiribitonek Andaluziara doaz. Aha! Eta gu ere apuntatu egingo gara. Tonto plantonekin? Hala, tonto plantonekin, begira, nik ere hemen daukat zuretzako beste txapela bat, zeia zen polita, Ez! Jantzi, Ez! Ritxi, hau zuretzako da, Jantzi, Ez! Mesedez. Txirri, azerre dabil. Benetan? Jakina. Orduan, itzegin pixka bat, bajoago. Nola?
Begira, txirri, azerre dabiltze, mirrik eta txiribitonek ez dutelako gonbidatu. Orduan begira, oso azerre dabil, baina zu eta biok Andaluziara jungo gea. Osanda! Orduan begira, Andaluziara jungo gara eta zerbait berezi egin beharko dugu. Badakit. Zer ingo dugu? Txisterak kontatuko dut. Txisterik ez, mesedez. Zerbait polita, adibidez, abestuko dut. Zuk abestu? Aha! Baina, zuk ezin duzuzu gorra zarelako. Nola? Gorra. Zer? Gorra. Ez, elgi ez, Andaluzian flamenkoa abesten da. Beneta? Aha, erakutsa nahi? Zuk hemen abestuko duzu? Aha. Zuek ikusi nahi duzue? Gozen ikustera. Flamenko. Oso ondo, hemen eseri. Hori da. Oso ondo, orduan. Eta ze abestuko duzu? Sapo doble bat. Nola? Sako doble bat. Ez, sapo doble, ez paso doble. Nola? Paso doble. Nola? Paso. Hor dago, atera kartak. Ez, Ritxi, paso doble. Tira. Hasiko gea. Zurekin, Ritxi eta paso doble flamenko. Presa ode? Kere nago. Bat, bi... Egi! Zer gertatzen da? Ura behar duzu? Aha. Ura pizka bat? Tira ba. Hola, ura. Oso ondo. Paso doble flamenko. Bat, bi, eta hiru. Agi! Ritxi, zer gertatzen da? Ez dute zer entzuten. Nik ere ez. Ordun? Nola ordun? Ritxik animoak behar ditu. Aha! Eta nola egingo ditugu animoak? Badakit, begira. Nik esandakoa zuek ozenki errepikatu behar duzue. Hori da? Ni hasiko naiz. Nik esango dut, ole eta ole. Ea zuek. Fuerteagoa, ole eta ole. Bigarrena, arsa arrikitaun. Berriro, arsa. Zer gertatzen da? Ni ez naiz hartzagat, ni untzia naiz. Barkatu, hartza ez, arsa. Nola? Arsa. Nola? Arsa. Osasuna! Mesedes, ez arsa, ez hartza, ez barsa. Begira, ez da. Arsa, arrikitaun. Nola? Esan zuk. Arsa, arrikitaun. Arsa, txibiton, ez. Arsa, arrikitaun. Ataun? Hau ina da, kontzu iduña. Tira, begira. Arsa, arrikitaun. Andalutzian erabiltzen diren hitzak dira. Aha! Eta aningoak engaten dituzte? Jakina. Aha! Berriz, hasiko gea. Zurekin, paso doble flamenko. Presa ode, Ritxi? Aha! Guazen Bat. Bi. Eta... Eta orain zer falta da? Musika! Musika? Aha! Eta ze musika falta? Gitarraren musika! Gitarraren musika. Jarri gitarraren musika, mesedez. Ole, tira, Ritxi. Ritxi? Egi! Zer gertatzen da? Ez dute zer entzuten! Baina, zer... Zuek entzun duzue? Ez dute zer entzuten! Begira, jarri musika mesedez. Gozen gitarraren musika. Ez dute zer entzuten! Orduan, zerbait egin beharko dugu? Ez dakit! Begira, abestuko dugu, baina musikari gabe. Nola? Musikari gabe. Zer? Musikari gabe.
Akapela. Adela? Ez, akapela. Adela! Akapela! Akapela! Pastela? Non dago pastela? Pastela ez, akapela, tira. Musikari gabe. Aha! Ulertu dudazu? Hori da. Guazen ba. Musikari gabe, zuekin pasodoble flamenko. Aurrera, Ritxi. Ole. Oso ondo. Baina, Ritxi, zer gertatzen da? Nire eskua saklasta izan izarela! Hasta aquí jo! Barkatu. Abestuko duzu. Aha! Eta orain, zer falta da? Koruak. Aha! Beraiek izango dira gure koruak. Aha! Orain, Ritxik esandakoa zuek fuerte errepikatu behar duzue. Ados? Guazen ba, Bat, bi, eta hiru. Ole eta ole! Ole eta ole! Arsa, arrikiton! Arsa, arrikiton! Hau da dena! Bukatu ne! Barkatu. Hau, dena izan da. Orduan, bukatu duzu. Ez zaik ez zer okurritzen. Uno txagabea, mesedez. Aizue, hori txaloak nesiko ditut, Ritxi, ez dituzu txaloak eskertu behar? Txaloak zer txaloak? Txaloak? Txaloak zer txaloak? Ez dituzu txaloak entzun? Nik ez dut zer entzun? Tira, guazen zer. Andaluziara irtengo gara. Guazen. Txiste bat. Agur, tira, Ritxi. Txiste bat. Hau guretza da. Txirri mirri eta txiribitonen zat. Ea... Gonbidatu nahi zaituztegu... Orain ondo ulertu. Txiribiton zagertatu da? Zerbait pentsatu beharko dugu. Nik musikari gabe ezin dut dantza egin. Eta Andaluziara presioa nahi dut. Ezin dut aldi berean kantatu eta dantza egin. Eta zuk turutarekin kantatzen baduzu? Mirriri esango diogu. Ez dakiela kantatzen? Txirren kontua izan duk. Ni nela mandrila nola jarri dio da Ipurdi Masailean, aurrein mendeku hartu du bengantza, aixue.
nola joango gara Andaluziraino, Lasai, dena pentsatuta dago. Txibiton, oa garraio sisteman bila. Segi. Badakit nola joango garen. Kotxe handi batean. Ez gara automobila joango, oraindik askozaz modu hobeaz. Badakit! Motor handi batean. Ez da motorrean ere oraindik hobe askoz hobea izango da sistema. Argi dago, egazkin handi batean joango gara. Oraindik hobe. Txiribiton, aurrera, mesedez! Zeiru ditzen? Andaluziara joango bagara, Andaluziako legean joango gara noski, Andaluziarrak asto gainean ibiltzen dira, gure asto gainean, hori ze. Andaluziarrak ez dira asto gainean ibiltzen, zaldi gainean baizik. Bai. Igual da, zer dira saldia eta astoa. Elkarren lengusuak, ez da? Txibiton eta bio bezala, Txibitona astoa, dara saldia. Oize, Lilibet, igo astoaren gainean. Entzun alduzu, nolako asto jatorra Txiribiton? Justu, iritsita, ja? Apapa nahi duela, pasoa ematera joan nahi duela. Ergi dago. Ez du apapa esan, Alpapa esan du, gozea duela. Baina Txiribiton, astoak ez du lukainkarik jaten, Alpapa belarra. Sentitzen dut, asto jauna, baina Txiribitonek eta biok ez dugu belarrik jaten, kolesterolentzat kalte egiten digulako. Begiak izteko? Bueno. Txiribiton, la Rosa eta joko meni astoari. Astoak ere kolesterol aldauka ba? Ez du kolesterola, jaina ikusiko duzu zer duen. Arantza. Asto jauna, barkatu, baina neska hau Lilibet da, Ez Arantza, Lilibet. Mirri astoak dio, la Rosak arantza duela eta ezin duela jan. Begira zagartatu zaion. Beraz, Txiribitonek, txuretak esurra eta guzti jaten ditut, ez dio bat ere kalterik egiten. Hase astomakala. Arantza. Oi. Eta orain... Kalitate txerreko asto, Mirri eta orain zer? Ni ezin naiz oinez Andaluziraino joan. Lasai, Lilibet, beste asto bat ere badugu! Txiribiton! Bai, Txiribitonek eramango zaitu Sevillaraino. Eta nik, Sevillatik Andaluziaraino. Jode, ze ondo. Kaixo. Kuadrilla, zer zabiltzate zuek deno piura honekin? Argi dago guk ere Andaluziara joan nahi dugu zuekin, apirileko ferira. Oraindik ere Andaluziara joateko joan behar duzuela konbidatu zaituztetela uste alduzue? Eta inbidiak amorratzen. Irrita Txiribiton, ea hurrengoan kuidado pixkat gehiagokin irakurtzen duzuen. Eskutitzean gonbidatu gaituzte Landazuriko feriara. Landazurira, ez Andaluzira! Azenolako itxura bukazuen, egundoko barreak egingo dituzte Landazuriko baserritarrek horrela ikusten zaituzten denean. Aizu,
barkatu txerri. Nienago oso txukunara joateko, baina joan naiteke zurekin. Lilibet, zu beti zaude polita baita itxura honekin ere. Tira, guazen, Landazuriko erromeria asteko zori-zorian dago. Guazen, altzaporru zain daukaguta. Txapela hau oso polita da, baina ez dut uste trikitixa dantzatzeko balio duenik. Ba, Kordobako kapela honek interesgarriago egiten induen, baina trikitixa dantzatzeko ez da proposa. Ba hor konpon, Landazuriko feriak oso zelebrak dira, juhu! Jotxo, bani bai apuntatu barko naiz Landazuriako erromeriara. Baietz! Aizue, badakizu ez esaten dizu egun? Eskirolalakoak, Gu izugarri dotore gaude, Eta Landazuriko feriara joango gara. Andaluziako kulturaren eta folklorearen ordezkari gora Andaluzia! Beno lagunok, guk alde egin behar dugut ikuste duzu hemen nahasteak ere divertigarri egiten ditugula. Ba, zuek gurekin ongi pasa nahi baduzu, gu Landazuriara goazen arren, zatozte heldu den astean eta elkerrekin bikain pasako dugu. Altzaporru da gure oiua, Altzaporru da dantzala ona. altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.